Arratsalde on guztioi, elkarrizketaren tarteari leioa irekiko diogu gaurkoan ere Hamaika Telebistan eta gurekin daukagu Almudena Otaola, EAJko sendatari, ongi etorri. Eskerrik asko eta arratsalde on. Aktualidadeak agintzen du eta gaur goizean irrati publikoan eskainitako elkarrizketan Euskadiko Alderdi Sozialistako buru den Idoia Mendiak iragarri du biharkoan iragarpen importantea egingo dela Gernikako estatutuaren betetzearen ibilbidean eta zentzu horretan nolabait transferentzien egutegia ezagutuko dugula. Gaur goizean jakin dugun berria da, bihar egikarituko dena, horren inguruan zer komentatu daiteke? Atzo egon zen bilera hori transferentziari buruz hitz egiteko eta guretzat pozgarria da bilera honetan atera den ondorioak eta bihar edukiko dugu egutegia. Guretzat oso importantea da transferentzia guztiak, egon gara erre beti reibindikatzen betetzea, estatutua betetzea, eta hor gaude eta hor jarraituko dugu, eta bihar ikusiko dugu zein den egutegia, gauza asko daude kolokan, langileak eta guztiz, baina posible da, eta nik uste dut momentu egokian gaudela, behin betirako transferentzia horiek lortzeko. Badirudi iragarpen nagusiena gizarte segurantzaren alorrari dagokiola. Bai, hori guretzat oso importantea da, beti esan dugu Eusko Alderdi Jeltzaleari ze importantea den gu kudeatzea segurtasun transferentzia, alde batetik jasotzeko dirua eta prestazioak emateko, eta hor gaude, eta berri ona da, eta bihar ikusiko dugu egutegi zehatz hori eskatu duguna, gertatu dena izan da, legealdiak horiek oso arraroak izan direnez, zegoen egutegia edo egutegia hori berriro ikusi behar da, zehatza. Gogoratu behar da, oinarria dagoela inbestidura saioaren aurretik. Bai, akordioa. PSOEk eta EAJak lortutako akordioaren inguruan. Guretzat oso importantea izan da akordio hori lortzea. Eta guk beti esan dugu Madrilera joaten gara Euskadi defendatzera eta hori egiten dugu eta saiatzen gara beti guztiontzako lortzea merezi duguna eta behar duguna. Berehala helduko diogu Madrilgo jardunari, baina aktualitatearen bigarren fokoa Zaldibarren dago. Atzokoan Urkullu lehendakariak agerraldia egin zuen, 4 sailbururekin batera. Nola baloratzen dituzu Urkullu lehendakariak emandako azalpenak? Lehenengo eta behin plazaratu nahi dute nire babesa familiei eta lagunei. Importantena hemengo tragedian da 2 pertsonak desagertuta daudela, eta nik uste dut atzo argi geratu zela Eusko Jaurlaritzak egin duen ahalegin guztiak, errekurtso guztiekin eta segurtasuna premiazkoa izan da. Egia da, kontrol batzuk agian ez dira onak izan eta hori onartu behar da. Eta hortik ere ikasi behar dugu eta martxan jarri behar da beste protokolo batzuk, baina argi dago hasieratik gobernuak egon dela historia honetan parte hartzen eta kudeatzen, nahiz eta batzuk esatea informazioa ez dela nahikoa izan, baina hori beti gertatzen da, beti oposizioak beti esaten du ez dela nahikoa eta batzutan alarma piztea komeni zaio eta nik hori ez dut ulertzen, ez da erantzunkizun propio bat alarma sortzea. Eta zoritzarrez tragedia izugarria izan da, ezohiko historia bat izan da, eta hor jarraituko dugu eta hor jarraituko dugu Eusko Jaurlaritzak lan egiten, eta ikusiko dugu nola amaitzen den historia hau, zoritzarrez, txarto amaituko da. Zentzu horretan, aipatu zu, oposizioaren jarduna, oposizioari ez dio konbentzitu askorik atzoko azalpenek. Hala ere kasu honetan ere, banda mediatikoki ere, estualdi nabarmen bat, talde mediatiko batek ere, kritika gogorra asko egin dituelako. Nola baloratzen duzu guztiak? Nik uste dut oposizioak beti kritika egiten duela. Hori da, oposizioaren papera beti da, eta hori,
sarritan ikusten dugu eta horrela da. Nik uste dut kontutan hartu behar dugula, hauteskunde kanpaina horre baten gaudela eta egia da, eta Fokusen inkestak horrela agertzen dira, EAJ-ko irudia oso ona dela, lehendakariarena oso ona dela, eta zer gertatzen da, pixka bat kendu behar da irudi onori, eta horretarako erabiltzen dira gauza batzuk, eta zoritzarrez, tragedia horiek erabiltzea, nik berriro esaten dut, ez da egokia. Eta alarma piztea, ez da egokia, gizarteak ez duelako merezi horrelako alarmak piztea, argi geratu da, gizarteak ez da egon arrisku baten aurrean, neurriak hartu behar dira, aztertu behar da, eta dana aztertu guztiok nahi dugu irtenbidea lortzea lehenbailen, baina batzutan beharrezkoa da jakitea eta gauzak ondo egitea. Aipatu dugu, Madrilera begira ere egingo dugula elkarrizketa, zure jarduna bertan betetzen zu, eta kasuntan senatuan, kongresuko lana askoz be ikusgarriagoa da, gehiago jasotzen dugu, aldiz senatukoa ez hainbeste, gainera ikusi dugu ere ganbera bera askotan auzitan jartzen, eta lehen pertsonatik, esperientziatik, zer nolakoa da zuen jarduna eta zuen agenda senatuan? Senatuan, kongresu modukoan egiten dugu gauzak, dinote eztabaidatzen dira legeak, mozioak, interpelazioak, kontrol plenoak eta guztiz, eta oso antzekoa da. Batzutan bai gertatzen da, kongresuan ez dena lortzen, lor daitekela senatuan. Zergatik? Hain mediatiko ez izateagatik. Eta batzutan ondo dago. Senatua da lurralde ganbara bat, egia da ez duela funtzionatu behar duen moduan, eta hortik ere erreforma bat egin behar dela, edo birpentsatu behar da zer egingo dugun, eta guk han egiten duguna da, kongresuan egiten dena antzekoa. Guretzat Araba moduan oso importantea da han egotea, horregatik lurralde kamara bat delako, eta orain arte guk egon gara urte asko ordezkaririk gabe, eta esaten dudanean ordezkaririk gabe da 4 pertsonak joan direlako, baina bere talde parlamentariotan sartu dira, eta hasten dute zer ordezkatzen duten, eta oso argi ikusi dugu adibide bat jartzeko, Iñaki Oyarzabalek aurkeztu zuen mozio bat, estatutoa ez bete dadin. Orduan, guretzat oso importantea da Araba ordezkatuta egotea, eta zorionez 3 gaude, eta guretzat oso importantea da, eta arro gaude. Egia da, eduki dugun, nik sartu nintzen apirilaren 28ko hauteskunde ostean, eta legean oso arraroa izan da, ez dugu denbora eduki gauzak egiteko, baina bai daukagu gauzak landuta, eta importanteak diren gauzak guztiontzako, hor egongo gara defendatzen, eta zorionez, guretzat, Araba orain bai dauka errepresentazio ordezkari hau. Bai, lehen aipatu duzu, EAJak sarri aldarrikatzen du, Euskal Agenda eramaten duela Madrilera, Kongresura eta Senatura ere. Zertan datza? Euskal Agenda da guztion agenda, ez da Eusko Alderdi Jeltzaleko agenda, da Eusko Jaurlaritzako agenda, da Foru Aldundiko agenda, da Udaletxeko agenda, eta hor gaude. Guk gure gizarterako onak diren gaiak lantzen ditugu, eta horretarako gaude. Euskal Agenda ez da gure guztion agenda da. Marka bat bilakatu da. Bai, bilakatu da, baina hori da. Benetan atzean dagoena da, hori erakunde guztien agenda, interesak, eta kezkak eta guztiak. Eta horretaz gaude. Eta horren baitan, Arabako agenda, zein da? Oso argi geratu da, adibidez Forondako aireportuan 24 ordu jarduera, hori oso importantea izan da guretzat, eta hori Euskal Agendan zegoen, bai Eusko Jaurlaritzatik, baina Arabako Foru Aldunditik
babesa emateko eta bultzada emateko, oso importantea da Foronda aireportua adibidez, eta guretzat premiazkoa da 24 ordu lortzea, eta orain terminala berreskuratzea, berriro egiten, terminal on bat eukitzea Gasteizen, eta gauza asko daude, abiadura handiko trena, Arasur, agendan Arabako gauza asko daude sartuta. Abiadura handiko trena, noiz eta nola iritsiko da Gasteizera? Hori gertatzen da, transferentzia moduan, hor gaude lan eta lan, eta guk aprobetzatzen dugu beti edozein egoera lortzeko behar ditugun gauzak, eta hor dago egutegia, egia da, atzeratu dala, baina, espero dugu etortzea lehen mailen oso importantea da Europan konektatzeko, eta oso importantea da estatuko konektatzeko, eta guretzat guk beti esan dugu premiazkoa dela. Izango da, legegintzaldi hau definitiboa. Espero dugu baietz. 2023 hitz egiten da. Bai, hori, baina, ikusi behar da ere, nola dijoan gauzak Madrilen, dinez, esaten dugunean legealdi honetan, guk beti pentsatzen dugu hemen modukoak 4 urteko legealdi bat izango dela, baina ikusi behar da. Madrilen, nik uste dut, legealdi luzea edo normala izango dela, baina ikusi behar da, zer gertatzen den aurrekontuekin eta gauza guztiekin, baina, printzipioz, bai pentsatzen dugu legealdi honetan izango dela. Bai, pentsatzen duzu, legegintzaldia luzatu egingo dela, kanpotik ikusita, argi dago Kataluniako auziak zer ikusi handia izango duela aurrekontuen aprobazioari begira, baina hemendik begiratuta, batetik dago EAJak alderdi sozialistarekin lortutako akordio hori, eta aipatutako transferentzien egutegi eta konpromisoen zerrenda hori, ez dirudi ere EH Bilduk ez duenik nahi legegintzaldi luze bat, baina ikusiko dugu. Ikusiko dugu, hori da, ikusi behar da. Hombre, nik uste dut, irudi ona daukala, eta, bai uste dugu, legealdi luzea edo, nahiko normala izango dela. Ez que dugu 4 hauteskunde kanpainak 4 urtetan, horrela ezin da aurrera egin. Bai, eta bereziki alternatiba, bereziki kezkagarri eta inproduktiboa delako. Claro, ez que hori da beste gauza bat, hori da. Eta, guk beti hori investidura plenoan, lortu gendune akordioa da, guk egon gara beti edo demokraziatik 40 urte hauetan esaten Madrilera ez da joan behar, eta orain dirudi beste batzuk ere ikusten dute ze importantea den Madrilen egotea. Guk lortu ditugun akordio guztiak beti esan dira dilistak eta ez daki zer, baina beste batzuk musutruk ematen dute bere botoak, eta gero hemen ez dute egiten gauza bera. Orduan, bakoitzak azaldu behar du bere jendeari zer egiten duen, zergatik lehenez orain bai, zergatik musutruk eta ez zergatik hemen jarrera bat euki eta Madrilen beste bat, guk beti egiten dugu gauza bera han eta hemen. Agendari helduko diogu, eta lehen sektorea bada elementu nagusienetako bat, eta adibidez Araban landa eremuari dagokiona. Bai, hori aztertu behar da, eta guretzat oso importantea da, Araban lehenengo sektorea da oso importantea, eta orain gainera Espainian ere dago iskanbila izugarri bat landa eremuari buruz, eta kezkatuta gaude, baina landuko dugu, eta gauzak asko egin dira horretaz, gobernutik eta foru aldunditik, eta udaletxetik ere, eta hori bai begiratu behar da, eta bultzada izugarri bat eman behar diogu landa eremuari, oinarrituta dagoela gure gizartea lehenengo sektorean. Bai, gainera, Arabaren kasuan ematen da, konzentrazio handia dagoela hiriburuan, eta... Bai, karo, oso, hemen gure herrian daukaguna da, oso desberdina dela Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, eta,
guretzat sektore primarioa oso importantea da, eta hor egongo gara eta hor egongo gara lantzen eta kudeatzen eta babesa ematen. Bai, de hecho, proposamen bat egin duzue, lehen sektoreari dagokiona, zaregileen, eskatilen, nolabait erretiro adinaren ingura, eta neurri konpensatiboak ere lortzeko. Faktore korrektibo bat jartzeko, hori izan da, errebindikazio bat, egin dela, ez dakit zenbat urte daramagu, baina igual 10 urte horretaz, gobernua jarri zituzten baldintza batzuk haiei, kofradian sartzeko, titulazioa, ez dakiz ere, eta bete dute dana, emakumezko sektore bat da, eta, pasaden egunean, kontrol plenoan, gure senatari Nerea Edok berriro planteatu zuen galdera hori, nola egin, eta, ministroak bai esan zuen, berriro hasiko direla, aztertzen nola egin. Guretzat, premiazkoa da, irtenbide bat ematea, injustua delako. Injustua delako, eta, hori, bai mai gainean jarri behar da, gobernutik eskatu dituzten baldintza guztiak bete dituztela. Eta, orain ikusi behar da, eta, espero dugu lehenbailen irtenbideak lortzea eta faktore hori konpentsatzeko, Bai, horrekin batera aritu gara, herrialden arteko desberdintasunetaz, baina herrialde bakoitzean ere desberdintasun handia duen, landa eremua aipatu du, eta gainera adibidez bogan dago, denominazio izaerarena, ardoarekin, eta hor dagoen ere nolabaiteko disputa. Eske guretzat denominazio espezifiko bat Arabako ardoarentzat oso importantea da. Orduan, hortaz egon da Arabako Foru Aldundiak, eta hor egongo gara jarraituko dugu. Eskatzen diguten errebindikazioa, guk uste dugu ondo dagoela desberdintasun hori lortzea, hor jarraituko dugu. Bai, eta landa eremutik eremu industrialago batetara, gainera zure jatorria bertan dago, Aiaraldean, eta konkretuki aurreko legegintzalditan egon dira, inbertsio agerikoak, beste bat tren geltoki dagokionez, ikusi besterik ez dago, aretakoa nola aldatu den, gainera eremu arriskutsua. Ez da hori bakarrik, guk daukagu nahiko pasos a nivel sin barrera, eta hor daukagu Amurreon 2 uste dute direla, beste batzuk, orduan hori ez da posible. Hortaz ere, mai gainean jarriko dugu berriro, mai gainean dagoelako, eta guretzat ere oso importantea da, la depuradora del Alto Nervión, eta gauzak horiek oso importanteak dira, eta Madrilen daude, eta horregatik oso importantea da han egotea, hori kudeatzeko, eta hori udaletzeko agenda dago, euskal agenda, berriro esaten dugu, ez da guk sortzen ditugun agenda, baizik eta gizarteak behar dituen gauzak. Bai, nolabait hori ulertu liteke kasu askotan mikrotik, edo eremu gertuko eremutik, eta badaude ere nolabait makroago diren elementuak, eta aste honetan bertan, eta aurrekoan, bai kongresuan eta bai senatuko jirabira hortan, mai gainean dagoen auzi bat, eta da González Pacheco torturatzaile ezagunaren zerbitzu horriaren auzia, eta zoritzarrez zerbitzu horren baitan, ziurrenik hainbat euskal herritarren bizitzak eta sufrimenduak daudelako, ez? Eta hori nolabait aitortzari dagokionez eta egia eta erreparazioarekin lotutako elementu bat da. Guk dakizuenez daukagu ordezkari bat mailan, senatuan, eta guk eskatu gendun publiko egitea, funtzionario baten horria dala, eta gainera zer dagoen atzean badakigu, eta guk uste dugu justizia eta reparazioa beharrezkoa dala,
eta hori eskatu gendun. Ez dakigu zergatik, zegoen argudio juridikorik, baina PP eta PSOEk atzeratu zuten, atzo bai erabaki zen hortik publiko egitea, baina ikusiko dugu guretzat premiazkoa da jakitea eta hori zuk esan duzuna, zuk aipatu duzuna, argitzeko gauza asko eta memoria historikoaren historian behar ditugu informazio hori. Askotan topatzen zarete, burokrazia eta opakotasun egoera hauekin? Depende zein den gai, ez? Hori da. Zoritzarrez, memoria historikoaren gaian, badakigu gauza asko ez dutela argitu nahi, edo ez dute jakinarazi nahi, eta guretzat oso importantea da, hemengo jendea, eta gainera eske gertatzen dena da, gerra zibila bizi dutenak gero eta gutxiago daude gure artean, eta merezi dute erreparazio hori, eta askok ez dakigu zer gertatu zen gure senidekin, zergatik egon ziren espetxetan, zergatik, eta hori jakin behar da, gure historia familiarra delako, eta jakin behar dugulako. Bai, aste honetan ere, konparezentzien baitan, Grande Marlaska ministroarena izan dugu. Batetik titular nagusia da, Melillako esiak reforma bat izango duela, eta altuagoa izango dela, eta bigarrena nolabait Euskal Herrira ekarrita ere, espetxe politikaren inguruan hitz egin zuen, ez dago, adostutako 12 puntuen baitan, baina behin eta berriro azaldu den gai bat da, nola, gainera, proposamen ezberdinak egon dira, inkluso Jaurlaritzaren partetik, nola egon liteke termometroa? Alde batetik, Melillaren asuntoan, nik uste dut immigrazioaren gaian zerbait egin behar dela, baina ez bakarrik Espainiako estatuan, Europako gertatzen ari dena hori irtenbide bat aurkitu behar dugu guztion artean, gertatzen ari dena ez da posible. Eta beste aldetik, espetxe transferentzia, guk argi daukagu ez dago arazorik osatzeko transferentzia hori. Orain eta desagertu arte, beti izan da transferentzia hori esen eman politika terrorismo, politika barruan zegoelako, eta transferentzia hori zen oztopoa, baina momentu honetan ez dago oztoporik, orduan, eta esaten dutena, hori, talde batzuetatik, hori suposatuko dela, etako kondenatu guztiak aterako direla, eta ez daki zer, ez dauka zentzurik. Uste dugu, transferentzia hori oso importantea da guretzat ere, transferentzia guztiak oso importanteak direla. Gainera, bakarrik da, betetzea lege bat, lege organiko bat, konstituzio blokean dagoen lege bat, eta guk ez dugu ulertzen zergatik konstituzioarekin joaten direnak egunero besopean eskaintzen bete behar dela, gero ahazten dute hori, lege organika hori bete behar dela ere. Eta daramagu urte asko, eta argi dago guk eramaten ditugun transferentziak asko hobeto eramaten ditugula. Bai, lehen aipatu duzu, nola handitu den EAJaren ordezkaritzak, kasu honetan senatuan, adibidez... Laugarren fortzua gara, arro egoteko da. Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan lehen indarra izan ostean, horrek eratortzen duelako, 3 senatari izatea... Bai, eta gero daukagu da hori... Designazio autonomikoko ordezkari bat. Galdetu nahiko nizuke eguneroko elkarbizitzari buruz, ustutatzo gertatutakoa oso elementu desatsegina izan zela, kongresuan gertatutakoa, eta evidentemente, zuk aipatu zuen, batzuk doazela konstituzioarekin bezapean, baina forma ezberdina daude ere hori eta jarrera pertsonalak izateko. Galdetu nahiko zuke hori, elkarbizitzaren inguruan, eta ia nolabait kameren atzean ere badauen jarrera bortitz hori, edo nola, ez da berdina egungo senatu eta egungo kongresua, edo... Niretzat
nik investidura saioan egon nintzen, Uztailako investidura plenoan. Ia ezinetan sartzen, hor danak. Bueno, bai, herrialde bat. Esan behar da, aukera zeneukatela Bai, senatariek bertan hori, egoten. bai. Baina niretzat harrigarria da, eta nik aipatu dute askotan, ze desberdina den hemengo politika eta hango politika. Osea, pleno baten oihukatzen, hori kolpeak ematen, harrigarria da, niretzat harrigarria da, nik ezagutzen dut legebiltzarra, eta joaten zara hori oroko debate edo pleno batera, eta naiz eta gaia oso, bueno, importantea izan, edo, bueno, eskanbilak sortu, errespetuarekin hitz egiten da. Hor, errespetu falta, baina izugarria da. Nik uste dut gero ohituratuko garela, baina momentuz niretzat hori da harrigarria. Jarrera hori, esaten dutena, osea, norbaitek dago estradoan eta entzuten duzu, hori, zurrumurroak eta ez dakiz zer, eta oso deigarria da, oso desberdinak gara politika egiterakoan. Eta, normalean, harremanak onak dira. Egia da, nik berria naizela, eta, eske ez gara ia egon. Orduan, ez dugu asko ezagutzen, baina, orokorrean pertsonalki giroa ona da, baina egia da, estradoan dagoenean pertsona bat edo hori, ikusten duguna guretzat harrigarria da, harrigarria da. Eta uste duzu, bukatzaldera, dagoela sobreaktuazio puntu bat? Bai, guztiz. Bai. Baina horrek ekartzen du ere, herritarren baitan, ez dakit sinesgarritasun falta, edo desafekzio puntu bat hori ikusten baldin baute, telebista piztu eta horrelako sobreaktuazioa, eta... Ez dakit zergatik egiten duten, ez dut ulertzen, benetan, hemengo, eta guk ikusi ditugu debate oso gogorrak, oso gogorrak, legebiltzarrean, eta han da, hori, sobreaktuazio bat, nik ikustea, hori, bueltatzen dela eskainora, eta txalokatzen, eta altzatzen da, iesartzen da berriro, altzatzen da berriro, da, deigarria, niretzat deigarria da, hori ez dugu ikusten zorionez legebiltzarrean, eta nik uste dut hemen akordioak lantzen direla, eta, egiten dira gauzak, fundamento batekin, ez dut esatenan ez dutela egiten, fundamentoarekin, baina bai sobreaktuazio hori soberan dago. Ez dakit jendeak hori nahi duen, nik uste dut ezetz. Behintzat, hemengo jendeak ez dugu hori nahi. Ez dakit, baina, ikusten duzu hori kontrol plenoan galdera bat, eta, da, mitin bat, eta esaten duzu, eta galdera zein da, zertarako esaten dute, eta hemen ikusten dugu pleno kontrolean, galderak zehatzak dira, eta ez gaude esaten, ez dakit, arraroa da, niretzat da oso arraroa. Igual 2 urte barru esaten dizut, ja ohituratuta nago, eta, holan da. Baina, bai. Ikusiko dugu, behar bada hortan datza ere iritzi publikoen arteko desberdintasunaren arrazoietako bat. Joan etorrian egongo zara, Arabatik Madrilera, hurrengo urteetan, legegintzaldiak irauten baldin badu. Ikusiko dugu, ziurrenik hala izango da, Almudena eta hola, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Oiat. Eta esandakoa, informazio guztia, Hamaika Telebistan gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta gakoak saioan izango duzue, eta nola ez, hamaika.eus webunean eta Hamaika Telebistaren Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko profiletan gure partetik besterik ez, eta gabon pasa!